Kaixo lagunak! Ongi etorri aze pareara. Gai interesgarrienak eta divertigarrienak lantzen dituen saiora. Gaur zuen hobiei buruz hitz egiten egongo gara. Bai, bat divertitzeko modu ezberdin gaude eta jakin nahi dugu zuek zehazki zer egiten duzuen. Kuskusera jarriko gara gaur eta teknologiari buruz, marrazketari buruz, kirolei buruz hitz egiten egongo gara. Beraz, hasi gaitezen. Hasteko, klasiko bat. Lonjak eta lokalak. Bai, Tokio oso espezialak dira azkenenan musika entzuten duzu, gauza ezberdinei buruz hitz egiten duzu. Zaila izaten da bat aurkitzea. Ni gogoratzen naiz, gu gaztea ginenen, mundu guzti nahi zuen lokal bat eta ez egon, denak garajek eta garajek, ez, klaro da. Ja, garajetan, notza pasatzen da. Klaro, orduan gauden bilatzen. Bakizu zein den soluzio bat? Zein? Ez bat aurkitzen lokal bat, gazteleku batean. Bai, gaztelekuk bat zegoen gure herrian ere. Bai, topaleku. Futbolinakin, ordenagailukin. Importante da, bodila mugitzea. Bai, eta horretarako mendia jondekezu. Basora, ibili, paseo bat eman. Ondartzara joan. Ondartzara. Baita ere euskal dantzak. Bai, euskal dantzak. Gimnasia ritmikoa, oso interesgarria da. Divertitzeko beste modu bat baita ere, herriko jaiak dira. Herriko jaiak, noski bai. Herriko eta hiriko jaiak. Adibidez, aste nagusia, madalenak, kruasanak, Eta baita ere gure hizkuntza euskara ospatzeko hainbat jai daude. Ibilaldia, korrika, herri urrats, Nafarroa oinez. Eta sare sozialak, beste hobitako bat izan daiteke. Gure hobi haundinetarikoa, sare sozialak da. Instagram. Gure esko gustatzen zaigu, bideoz berdinak itea, dantza itea eta gauza guzti hauek bideoz grabatzea. Horregatik gaude orain bideo bat egiten. Divertitzeko beste modu bat bideojokoetan jolastea da. Bai. Eta gauza bat esan nahi dut, bitxikeria bat, badakizu Euskal Herrian sortutako bideojoku badaula. Benetan, nola izena du? Back to Life izena du. Back to Life? Eta puzzleak eta abenturak nasten dituen bideojoku espezial bat. Mundu fikzional bat, ez da? Bai. Orain bukatu dugu, baino sorpresatxoren badaukagu zuentzako orain, eta elkarrezketa oso guai bat imar deu. Bai. Beraz, adi, gelditu hemen, orain bueltatzen dialako. Orain arte. Kaixo denoi, zer moduz? Hemen gaude Sare eta Enarrekin. Eta gaur ekarri ditugu ona jakiteko gazteak nola divertitzen diren. Lehenengo aldera izango litzateke, zer da gehien gustatzen zaizuena egitea lagunekin gelditzen zaretenean. Bai. Parkera joan, jolazte apurtxu bat, hitzein. Eta jokoak, ze joko gustatzen zaizkizue? Lagunekin jolasteko Challenge bat. Adibidez, zuek ikusten zuen TikToken dantza bat modan daula eta esaten zue. Bida, dantza hau ikasi nahi zurekin, edo ez? Bai. Aguami Superman. Aguami Superman. Edo, wait. Inork ez zaitu maite ni maite zaidu bezala. Itxaron. Euskarazko bertsioa. Eta bideojokoi buruz, ez dakit, jolasten ezue bideojokuta edo ez? Normalean, Cookie Clicker, ikastolan ere, batzutan, ez duenan ikusten irakaslea bat. Hala, ikastolan bideojokoak. Eta kirolak egiten dituzue? Bai. Ze, eskupilota? Dantza. Dantza, euskal dantza edo? Ez modernoa. Modernoa. Bai. Esan digute hemendik, ez dakit kreatibok zate, baina norbaitek marrazten duela. Zuk, Sare, marrazten zu? Bai. Ze gustatzen zaizu marraztea? Pertsonaiak. Normalean telebistan ikusten dudana marrazten dut. Hala, ze kreatiboa, zean? Zuk ere marrazten zu edo? Nire denbora librean bai. Ze guai, ze guai. Eta telesaile bat ikusten duzute horrela? Niri asko gustatzen zait Los Serrano ikustea. Bai, hala! Ez que, etxean denbora guztian. Parre asko botatzen dituzu. Ba, normal. Ze guai, ze guai. Eta zuri? Irabazi arte edo... Hala! Guazenengo atera ginen. Ikusten nungu katera ginen, bai! Bueno, divertitzeko beste modu bat nik uste naturarekin, naturan egotea da. Mendira joatea, joaten zate mendira? Ez nahi joaten askotan, baina ondo pasatzen dut. Bai, azkenen garrantzitsua da juten zeanen ondo pasatzea, ezta? Hori da. Beste ondo pasatzeko modu bat, jaietan ateratzea, ezta? Nire herriko jaietan dago konkurso bat dela haga usted lo que sepa. Bai. Eta hor ateratzen zara egitera zure talenturen bat. Benetan, edo zein talentu izan daiteke. Bai, eta laguntaldea ateratzen gara dantzatzera. Bai, hala! Eta zinemara joaten zeate? Pelikularen bat ikustea. Azkeneko pelikula ikusi dizutena, zein izan da? Robot salvaje. Robot salvaje? Ez dut ikusi. Ni Beetlejuice. Nola? Beetlejuice. Beetlejuice. Zein izango litzateke zuentzako plan divertigarriena? Asmatu bat.
Pinera joan, barrakara. Joe, barrakak, ze ondo dakin, Eta gero, lo egitea norbaiten etxean. Hori Hori divertigarria da. divertigarria da. Bueno, oso interesgarri izan da egia esan. Asko ikasi deula gaur. Bai, eta oso modu sanoan divertitzen zate, beraz oso pozik gaude horregatik. Eta, bueno, neskak, mila esker. Mila esker, plazer bat izan da. Muxu bat bidaliko diogu denei. Muxu bat, venga. Bueno, gaurko bukatu dugu, oso ondo pasatu dugu nola divertitzen garen, Jogietaz hitz hitz egin egiten, dugu. hori da. Beraz, muxutxo bat, Agur.